Oso ondo, beste jakusiko dira, eta orduan zikia da, beste puntan. Babeta, hemen daude ikasle, bainoan, kaletik zoazela, bero gehiena, noiz pasatu zuen? Hondartzan, nun gehiago. Hango hizkuntza da, hindi hizkuntza, baina gero, gure guztiek inglesa izekien duen. Jende oso jatorra da, egiakoa, eta kanpotar jendei oso harrera hori ikuti. Estratetik usatzen zaile galdetzea, nungo gehan, zeiken den. Esko da marakak eta bestetan beste Marakak musika. Edo antzoki egin duken eskolan. Hemen esatzen diren eskola zen diren. Ti, txa, pat, txei, zar, ar, nau, das. Bentore hau zalea. Oinez. Baina dantzan, Gracias.